Potxe eta lotx, bai esan. Kaixo lagunok! Kaixo! Bueno, ondo pasatzeko prest? Bai! Bueno, ongi etorri, hau da... Potxe eta lotx, bai esan, prim! Bueno, guazen. Bai, bideo podcast honetan lanbideen inguruan hitz egingo dugu eta horretarako langile pila bat gonbidatuko ditugu gure etxera. Bai, lotx, arrazoi daukazue eta lanbideen inguruko bitxikeriak eta historioak kontatuko dizkigute. Ze polita. Bai, beha lotx, guazen, gaur zer pasatzen da. Gaur pasatzen da gauza bat oso interesgarria. Bai, irakurri luzea da, luzea da. Bueno, adi guztiok. Adi. Gaurkoan, guztion bizitzan egon beharko litzateke figura bat ez hitz egingo dugu. Ea zenbatzen duzuen, Bai. Kasu egingo bagenie, hobeto biziko gineateke. Ohituta daude gauza debekatzen, baina ez dira udatzainak. Ez dira. Eta gauza asko gomendatzen dituzte, baina ez dira medikuak. Ez. Inguruko baso eta baratzak oso ondo ezagutzen dituzte. Eta ez dira Jakoba Errekondo. Zo batean, eskola batean, kontsulta batean, unibertsitate batean, lan egin dezakete, edozein lekutan, lotx, hauek horrelakoa dira. Garaian garaikoa eslogana asko erabiltzen dute. Garaian garaikoa. Orain bai ez da, igarri diozu ez da, gaurkoan izpide izango dugun lanbidea da, nutrizionista! Oso ondo, oso polita. Oso ondo. Bai. Lotx, momentu, hartu timbrea. Momentutxo bat, Potxe eta lotx, bai esan? Amaia da! Bai, irekiko diogu. Ireki. Bai, lagunok, aurrera! Ongi etorri, Amaia. Kaixo, potxe eta lotx. Ze ondo, Amaia. Pintxoa tementxe nerviosan hau, Bai. Zatik, nutrizionista jarri dozue pikintxo bat sorgin papelian, debekuak eta. Kusiko zuezlako sorpresa emongotzeten gaur. Bai? Hombre. Aitatxai. Nator hemen Mari Poplinsen poltziakin. Hemen dakutanetik. Abeito. Hau da, emuteko dauela zerbait, baina ez dauela ez. Eta daiken dozunean daude todo. Hori da Doraemonen portua bezala? Bai. Amaia, aldogu zura aurkezpena egin? Bai. Bai, perfecto. A ber, Amaia, egon garen argi, Bai, ia asmaitzen dugun. 21 urterekin ireki zuen bere nutrizio enpresa, zorionak. Eta oraindik ere bere helburuak lortzeko lanean bidelagun izaten jarraitzen du. Gehien bat autozaintza eta elikadurari begira. Ze polita! Maia. Asmatzen dugu? Bai, horretan gabiz. Oso ondo. Eta ondo. Bai, eta esaten dut denean horretan gabiz taldean iken dut lana. Gaur, ekipazo bat inbigu. Bai? Bai, esati zuek aiek esarai gure Euskal Herriko ume eta gazte pila baten etxetara. Eta etxetik hasten da elikadura osasuntxua. Bai? Bai. Mea gu galdera badako. Ontsa jakingo dugu zela. Nutrizionista jaio egiten da, edo egiten da? Ikasi egin daiteke? Esango zuet sekreto bat. Ni oso jatun txarra izan naiz umetan. Bai. Eta eskola jantokia 8 umek ingeben zabaldu, dut esatia, 8 umek ginean lehenengo gunien fanginanak, eta ni bat. Oso petrala jaten. Zatzue pasaiken? Ez, Bueno, a ber, segun zer dagoen bazkatzeko, Amaia. Segun zer dagoen. Porrupat eta balin badauz geizki. Bai, gustatzen zait. Ez, porrupatzak ondo. O brokoli. Hori ja. Bai. Ni izan ez oso jatun txarra. Eta ni erizaina izatia bian eben, baina bizitzako gauzak baskotan ez diaurten zu pentsautako mouan. Claro. Eta ezin izan nintzen fakultadian sartu, eta orduan nutriziotik sartuta, emuten ostain aukeria gero erizain zaiteko. Baina alako gustora, alako pedagogia mundu asko guztak izatela, eta ikaragarri guztu izaten, hemen txen hau. Ze ondo. Amaia, eta zein da, zure ustez, zure lanbidearen alderik onena edo politena, eta txarrena? Politena, pertsonak ezauketia, eta pertsonan tokixan jartia. Bai? Zati janak esaten dozku asko
pertsona batetik, familia batetik, frigorifikoak esaten dabe, mouan, klaro, frigorifikoa zagalketan dozunean, asuntua hortxe dau, ez? Bola, kristalesko bola bat izango zen mouan, hortxe ikusten da dana, pertsonak dira, niretzako gauzei polikin eta satarrena, nik ez dut uste hau satarrik, beti jarri bisako, topa bisako gauza honak. Amaia, nire frigorifikoa baten da utz-utzik, hori zer da? Utzutzik hori zer da, prisakaz bizizarielako? Bai, pizka. Antolatu batza dauelako. Asmatu du! A ber, hemen dako zuretzeko zerbait. A ber, Amaia bai esan. Txarteltxo bat. Igual txartel gorria eta akotzute, Txartel gorria, potx. Gorria! Hozkailua ondo antolatuta eukiteko garrantzitsua da, erosketa zerrenda egoki xaiki. Oi. Eta eruaten du gainean, betik akordau eraiteko importantia naizela, importantia sariela, eta zu espasa zainketan zein zain dibitu honek. Ondoko honek. Lotxe pizka, bai. Hemen tontokixak itxialde batera, eta lehenengo zeu. Vale, bueno, apuntatuko dut, Bai. Orduan lehenengo, erosketa zerrenda betik. Gero bigarrena, sekulabe, ez fan, nora. dendara, azarre, goziak. Hori importantea da. Zergatik? Bai. Sartzen dozulako, otzaran, erosketako otzaran, dana, eukibidana, eta ez da eukibia. Klar. Ez joan azarre. Ni batzutan joaten naiz gozearekin. Ni ere, bai, bazkal aurretik, eta gero, klar. Eta orduan nik erosi behar baditut mandarinak eta platanoak erosten dut beste txokolatea eta beste gauza bat. Amaia, ondo dago, txokolatea ez da txarra. Ez que ez da ona ero txarra, jagabiz ja etiketa ikeren. Etiketak ez. Hain gerua eta deabrua, manerikare garri uste isa deabrua. Etiketak ez. Jakin bidu dena da, noiz jaten duen, zela jaten duen eta zeinekin. Baita. Munduan balinako zupetarda bat. Claro. Orduan ze pasatzen da hor? Jaten duzula guro. Humore txarrakin. Zaiteko humore txarrik. Humore ona daku. Baina, askotan despistauta jaten du. Balinbako zundua zarata asko, eta baten bat oso bistosa dana. Hauze? Bistosia dala. Jaten dozu askar, konturatu barik eta akordau orduko, platera bukatuta. Hori egia da. Eta orduan geratzen da hemen, ez da? Eta gero digestino txarrak, eta gero aiziak eta loko gauzatxuak. Bueno, apuntatu, Orduan jan behar da, lasai, Amaia. Lasai konzentratuta zer ari zaren jaten. Disfrutaiken. Disfrutatzen, gozatzen, hori zaila da, Bueno, gu zaiatuko gara, Ez que zuzara horreitakua lau gauza batera iken dozun horreitakua. Bai. Arazu hor dako zu. Hori da, esaten da inglesez multitasking. Ez dakit inglesez zela esaten da, baina nik ikusten dut horti doiala asunto. Vale, a ber. Amaia, orduan esaten duzu, oso lotuta daudela sentimenduak eta jateko ohiturak, ez da? Hori da. Goze motak dauz. Azarre gauzenian, egarrixa gauzenian, gozia takunian, arazotxo bat eukidunian, jateko modua guztiz aldatzen da. Eta zer egin dezakegu egoera horietan? Hola, kontrolatzeko. Kontrola itxi alde bat. Itxi. Kontrola itxi. Kontrola utzi behar da? Kontrol. Ezin da. Arnasa hartu. Arnasa hartu. Hone yoga klase bat ematen du, Amaia. Meditazioa, bazkal aurretik. Arnasa hartu sudurretik. Agua jateko da. Esklusiba. Esklusiba, lagunok, entzun duzue. Esaldi top. A ber, hori nola da, orduan? Agua da jateko. Eta sudurra arnaz hartzeko. Sudurra ederra dako zue, erabili. Bai. Pratikatu. Kontuz, lotx. Bueno, lagunok entzun duzue, arnaza hartu sudurretik. Ezta? Bai, sudurra arnaza. Apuntatu dut. Oso ondo. Eta, Amaia, beste galderatxo bat. Edikaduran dago mito asko. Badaukazu hola baten batola guri kontatzeko? Ez dakitola. Nik asko esaten dutena da milagruak Lurdesen. Oso kristaua geratu zen zu, eza? Bai, eske hemen pentsaiken du milagruak ikendula. Egia da. Eta apurtxo bat bagara sorginak.
ezta? Bai. Eta hartzen du, baina magia ez du iten. Orduan hemen, konstantzia babia da, ez da gauza onik ero txarrik, esan du, egokitu inbida elikadura zure beharretara, eta zure behar fisiko eta emozionaletara. Bai. Hori gustatu. Eta gero garaian garaikua, hori badakizue betik esan dutena, gertukua balin bada hobeto, bai. Eta sukaldien injakuak. Mandriak, amonak, aitajunak, aitonak, gu sukaldera sartu, amak, familixan aitiak iten dauena, sukaldeko gauzak berriz be baloria jarrete. Sukaldia, eukizte eukibiar txukun nola revistetan agerketan dia mouan, ez? Sukaldia da, amantalajan, karri dunera amantala. Amantala! Sí, Amaia. Betu dakot, hau da nere laguntzailea. Hombre! Izena? Amaia Marizukalde. Amaia Marizukalde! Tantzaero! Bai. Amantala jantzi biu. Betu azenario bajaten. Eta dauena sukaldian dauen mouan, itxibiu txukun gero. Baina sukaldian, inbida, errezetak eta gozoak atxixek danetik. Nik amea galdera bat. Ai, ama. Zuk ez duzu gauza bat eta sukaldean aritzea garrantzitsua da, hau da, etxoen bigarren zatia da. Bigarren zatia. Gurasoek edo aitonamone kozinatu behar dute bakarrik edo aurrek ere egin behar dute eguneroko afaria. Hombre, inbigarara antolatu eta planifika. Antolatu guztia. Eguneroto gainen baizatzu, zeuria faixa preparaitia, rollo bada. Egia da. Baina astelenetik ostiralea daku egun asko. Eta etxian gara jentea asko, baiten du banatu. Eta egunen baten libre mutia, amari, aikari, aitonari ero, amonari, ondo dator, iken du banatu. Baina, afaixa iteko, ekibidia ja, arraina prest, arrautzak egon bidia, parazkiek ekibidia, ordan inbida antolatu eta planifikau. Bueno, mezu bat Euskal Herriari. Bakoitza bere lantxua, ez da? Lotx jai hartzeko antolatu. Hori da bidea, ez da? Bai, guri, antolatu behar gara, Lotx? Hombre, noski. Bai, noski. Bueno. Eta hori ja, amaitu, azkarra, testaz, Amaia, testa azkarra. Baina ja, Etxatu gabe. Gluten edo glutenik ez, ja! Zatik ez. Zatik ez, bale. Entxalada perfektua. Ekarri dot. Pentagramako nota favoritoa. Pentagramako... Oso do. Astean zenbat aldiz garbitzen dituzu belarriak. Hombre, astero, bai, astian behin, mentze, bai. Oso do. Aginak egunero 2 aldiz, Hori garrantzitsua, 3 aldiz. Baina importantia da, ondo entzutia, eta horretako belarrixak egon bidea, libre eta garbixak. Ez dakigu entzuten eta. Hori da. Letxuga, labela edo baratzekoa. Nik hortua dakot. Eta gaina dakot laguntzaile pila bat. Inguruan, etxekuak, eta gero dauz karakolak eta marabillosuak. Amea, iturria edo ardotxuria? Iturria. Ardauzuri xeixa guztaien. Espagetiak edo fua? Bixak. Ondu gabeko entxalada edo azukrerik gabeko bizkotxoa? Galdetu berriz? Ondu gabeko ospinbariko entxalada edo gozobariko bizkotxoa? Joli, niri guztai esatana fundamentuak. Bai. Jangu fundamentuak. Estela ez du jaten. Eta azkena, bizkotxo veganoa edo bizkotxo ez veganoa? Baten bali mator veganoa etxera, ez veganua ingot, eta bestela, ez veganoa. Oso ondo, batxalo, ondi bat! Amaiari! Trin! Ai, a ver, Potx eta Lotx bai esan... Ai, Lotx izaskunda. Irekiko diogu? Bai, noski. Vale. Pi! Aurrera! Kaixo! Izaskun! Kaixo, zelan Hola, moñoña! Ondo, maite! Ondo, gaur biok espein gorriekin. Bai. Eta de rosa. Eta, klaro, rosa. Izaskun guapa jarri da zu ikusteko. Eskerrik asko, Amaia. Ni gaur pixka bat txandalarekin, azteroko modura, baina bueno, oso ondo. Eske kirola mobi bida gorputza. Nik egin kirola, Amaia pixka bat joaten ez espinin egitera, kiroldegira, eta horrelako gauzak. Indarra landu biu, Azak eta bakazu, hori iruaten dala oin. Topera. Claro, xabizau gimnasiora joaten da. Neri hori gertatzen zait. Bona, aizue, gauza bat. Gaur, azteroko bezala, ekarri dut aur baten galdera Amaiaren txat. Amaia, gaurko galdera bidali digu Ibaik. Bai. Entzun nahi duzue? Noski. Begira, aurrera. Kaixo, ni Ibai naiz,
Eta hau da nire galdera. Ez zait barazkia gustatzen, baina bai azenarion donutak. Nahikoa da hori jatearekin. Otxotxoi! Ibai! Bueno, hau Ibaien galdera, Amaia, zer deritzoso? Zelako jatorra Ibai, ez da? Ibai, claro, gure laguna da, musu bat Ibai hemendik, claro. Musu Ibai. Musu Ibai. Bueno, Ibai, beitu, karri dotzut, ni hemen ote mazinan, esango notzun betu, egunero janbidia bi barazkitater, bai? Bi barazkitater. Asko da, Orduan, barazkia jateko modu asko daku. Azenario bizkotxuak ero donutzak mundialak dauz. Bai. Baina horrei dia, zapatu larun bat igande egun horreikarako, normalian. Bai. Komen isakuna da, koloria sartzera plateretan. Zueri ikaragarri guztia izatzu koloriak. Koloriak topaiken duen errezetak. Orduan, errezeta xamurrak inaziko ginen Ibaiekin, mosorrotuta dauzen barazkia doia zen errezeta batzuk, eta sekula bez, azibia bagara ensaladak sartzen, presentaiken aurkezten Ibaien plateretan, 3 osagai baino gehiago ez deixela eruan. Vale. Azenarioa guztak isako, baina mosorrotuta. Baina olibak guztauko isako. Txaguno. Artoa, topauku zagarra, orduan, mosorroketan du, oinarri xan dauen letxuga bat, letxugia, xexein ja ondo presentauta, eta iken du apaindu eta razinua txikitsua, 3 lautenedore. Eta gero, plateran jarten du onduan, zerbait ikaragarri guztak isakola. Oso lomua dala, ero jaskua dala, ero arrain zatitxo badala, ero tortilla dala, eta hola bat bestiakin, baten gara oiketan. Claro. Oso ondo, azalduta. Apa Ibeita, upa Maia, oso ondo. Itzasko nutrizionistak dira munduko laguniko berenak, Bai, mundu aldatuko dutenak dira. Bai. Nik pixka bat egin behar dut, pixka bat dieta, Maia, baina bueno. Ez que dietan hori ja... Ez, hori ja pasada moda. Super pasauta dau. Apurtxo bat eldikagai guztietatik, Danetik jamearra, ez da? Neurrian, ikaragarri polita. Ederra! Ez gerrik asko, Amaia! Eri hola txegustan izat, obak eta... Claro, oso ondo. Azero Amaia, ekarrik nezak ere bai. Bai, hori egia da. Oso ondo, horrelako gauzak entzuteko. Oso ondo, bani bukatu dut niratala. Bukatu zu? Bai, itzasko nabituko dugu. Ez, dietarik ez. Venga! Ez, dietarik ez, baina denetik jan. Hori da, denetik. Malgua izan bida. Neurria. Oso ondo. Bueno, Potxeta Lotx, urrengo astean. Momentu bat. Potxeta Lotx, bai esan. Xabizaun da. Xarizaun. Bai, irekiko dugu. Azteroko bezala. Bai. Aurrera! Bueno, kaixo, maia zemuz? Ondo. Bueno, iritsi da musika momentua, bai? Musikaren sekzioa. Potxo Express. Xabizaun, nila prest nago. Gitarrarekin prest, oso ondo. Ikasi gaur, nutrizionista zenenez, gaur gure bizkotxo veganoa kanta bestuko dugu, bai? Beraz, horretarako, ekarri dut gure bizkotxoa, bai? Eta, Lotx, zu izango zara bizkotxoa guri aurkeztuko diguzuna, bai? Bale. Beraz, Potxe gitarra jo. Eta nik horrela egingo dizuet. Hori da. Hola, ondo? Oso ondo. Eta, Amaia, ekarri dizkizut hemen instrumentu batzuk, ez dakit zer nahi duzun turuta. Ekarri dizkizu, Noski, berarentzat. Zuretzako. Ze instrumentu nahi duzu? Marakak. Marakak. Bale, oso ondo. Hori, ze polita. Nik bizkotxoakin nahikoa. Beraz, lehenengo entxeatu egingo dugu, bai? Xabizan, konturatu zara, arrautza balio dute bizkotxoak egiteko, balio dute arrautza frejitok egiteko, eta musika jotzeko. Eta okurrik beste gauza ondo bebaika. Beraz, Potx, entxeatu egingo dugu, beraz, esan zuk noiz? Orain, zer zaiatu behar dugu estribilloa? Estribilloa? Oso ondo. Hoi da. Errezeta goxo bat prestatzera noa, bizkotxo borobila eta veganoa. Bizkotxo borobila eta veganoa. Perfecto! Hori zangoa, bai? Vale. Beraz, zuek aurkezteko pastela, bizkotxoa, bai. Aurreko estrofa bestuko duzu, bai? Bizkotxo vegano bat irten dala. Eta ero guztiok orantxe entxeatu dugun estruia, bai? Hori bakegu, Hori bakizue. Bai. Beraz, nahi duzunean. Bizkotxo vegano bat irten dala betik,
beroa jaso baitu gure bihotzetik, barrua biguna zala kanpotik, usaina ardaiteke oso urrunetik, zorionak hain goxo egiteagatik, errezeta goxo bat prestatzera noa, bizkotxo borobila eta veganoa, bizkotxo borobila eta veganoa, hau da bizkotxo veganoa. Oso no! Gustatzen zaizu kanta. Ikaragarri. Oso no. Pena badakot. Zer? Ez du probo bihar. Ez du... Bueno, orain saioa maitzen dugunean, ma nahi A ver, hau ez ona, Noske? Bueno, ze ondo, Amaia, gustura egon zara? Bai, beti zuekin. Bai. Batxalo handi bat Amaiaren txako. Ni esker hartortzeatik. Emozionatuta gaudelako. Azkenean, bueno, mezua izan da argita garbia, ez da? Bai, nik uste dut eman dizkigula pistatxo batzuk Amaiak. Hobeto bizitzeko. Hobeto bizitzeko. Azkenean, potxetan lotzen balio soziala hori da. Eta jendea hobeto bizitzea. Bai, beste batzun aholkuekin. Hori da. Eta mai inguru horrek, berriz be, buelta hoen bigara mai inguru horreitxara. Jan, humoretzu, eta esalditxo bat, jaten du osaketako, ero jaten du osotzeko. Osotu, ero osatu. Ni nahi dut osotu. Osotu. Zati, beti zauz bestela osatu, geixotu zoteko ingo gara. Ondo jan, osasuntxuoteko, eta gure gorputza mantentzeko. Egia da. Batxalo handi bat, Amaia. Aputatzen noa. Bai, zora, Xabizan, gustatu zaizu, bai, ez da. Pila, oraindik hor nago, prozesatzen. Prozesatzen, nire emozionatuta nago. Bueno, Amaia, eskerrik asko gurean izateagatik, eta noski nola ez, pantaiaren bestaldean egon zareten guztioi. Pantaian eta edo irratian. Edo irratian entzute, hauz delako bideopodcasta. Claro, bideopodcasta. Baina bideopodcasta. Hori da. Hora, karo, bueno. Beraz, hori da, EITB podcasten. Hori da, eta bien bitartean ondo segi, eta jarraitu gure sare sozialetan, abildua potxetalotx.es. Agor, urrengor arte! Agor! Txalo! Potxetalotx, bai esan.